Nik Gernikan kanpainari hasiera eman asmoz, Gernika Lumoko udalak eta herriko merkatari elkarteak erosketak egiteko poltsen aurkezpena burutu dute kulturretxean. Aurkezpen honetan izan dira, Inigo Maguna Goikoetxea, Gernika Lumoko zinegotzia, Nerea Gomez Agirre, Gernika Lumoko merkatari elkarteko presidentea, eta Naire Iturbe Vallejo, Gernika Lumoko merkatari elkarteko teknikaria. Zinegotziak azaldu duenez, kanpaina honen helburua, txikizkako merkataritza lokaletan erosketak egitearen garrantzia azpimarratu eta jendea ohartaraztea izango da. Horretarako, duela hilabete batzuk, bideo promozional bat grabatu zuten. Gernikako merkatariak protagonista direlarik. Eta bideo hori, urtea bukatu baino lehen aurkeztuko bada ere, ekintza osagarrilez nik Gernikan poltsak aurkeztu dira. 1000 poltsa indoguz, eta astelenetik aurrera hasiko dire 1000 poltsa horre banatzen. Nun banatuko dire? Gernika Lumoko gertu bulegoan. Gertu bulegoa da Gernika Lumoko beko solairuen sartuta eskumeta dagoenen ASA gude ditzen dutzune. Gaztelea SAC, Servicio de Atención a la Ciudadanía, edo euskeraz herritarren arretarako zerbitzua. Ondorioz, poltsa ulortzeko segin beharko da, egin beharko dena da Gernika Lumoko merkatari elkarteko Gernika txartela biko da, eta baitxe, identifikazio eraren bat, nortasuna girize, gida behimena, edo hori. Inigo Maguna Goikoetxeak, 4 helburu aipatu ditu ekimen honen harira. Bata da, plastikozko poltzen egaipena murriztu. Beste bat, eskertu elkartirigua zeukidamen arreta ona. Eta zoriondu bai elkartie, badakigu zenbat tempora, egon gara, gure komunikazioa zenbat buruko min, eta bezan txartela hau egiteko. Eta hemen dano gabiz batera elkarlanien zaiatzeko Gernika Lumoko merkataritzen gaur egun boterie mantentzen eta aldaren igoten. Eta azken laugarren helburu da herritarrak ohartarazi dekon garrantzia bizitzan herri zen erosketak eitziena. Nerea Gomezek bere aldetik Gernika txartelaren ezaugarriak eta onurak azaldu dizkigu. Gernika txartela hau da Gernikako merkatari elkartea eta Rural Navarra bankuaren arteko proiektu bada. Eta importantena hau txartela hau gratis dela, doakoa dela, eta ikusten dan moduen bisa bat da, eta orduen dekoz edozein bisa txartel batek dekozen bentajarik eta gehienak. Erabiltzen dana da munduko edozein tokitan erabili aldozula, eta edozein kajerotik dirue atar aldozula. Eta honez gain, Gernikako bai dendetan eta zerbitzuetan erabili eskero, bera erosketa 3 hilabetetan ordaindu aldozula BPB interesi barik. Gero horretaz gain bebai dekoz Gernikan erabili eskero, Gernikako merkatari elkarteak aurrera eramaten dauzen ekintzatan parte hartu aldozu, bai adibidez berapenetan, sosketatan, sarietan. Gernika txartela lortu nahi izan eskero, bankuan zein proiektuari lotutako establezimenduetan edo merkatari elkartean bertan aurki daitekeen inprimakia bete beharko da.